Urriaren 2an Balmasedan Ez-Aler herritarrentzako alerta sistemaren proba bat egingo dugu. Larrialdi edo hondamendi handiko egoeretan herritarren segurtasuna indartzeko funtsezko tresna. Sistema horren eraginkortasuna egiaztatu nahi dugu eta aldi berean herritarrak sistema horren funtzionamenduarekin ohitu nahi ditugu. Balmasedako eta inguruko bizilagunek alerta soinu bat jasoko dute telefono mugikorretan. Simulazio bat besterik ez dela argi utziko duen mezu batekin batera. Ez dago benetako arriskurik, baina funtsezkoa da prebentzio tresna horiek probatzea. Alerta jaso ahal izateko garrantzitsua da telefonoan babes zibileko aurre alerta jasotzeko aukera aktibatu izatea. Beraz, herritar guztiak animatu nahi ditugu hori egiaztatzera prest egon daitezen.